grabatzen ari garen unean gaueko 9:11 diren honetan, gaur Realak eta Betisek anoetan jokatu duten eSports Ligako 17. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Usna egin dute Realak eta Betisek eta honen bestez berdinketarekin konformatu behar izan dute bi taldeek. Reala gaurkoan berrikuntza nagusi bat egin du, izan ere Andre Silbak ligako lehen jardunaldia jokatu du titular moduan, aurrekoan Kopan Andratxen aurka ere titular izan zen, baina ligan gaurkoan izan du lehenengo hasierako 11koan atera den lehenengo eguna. Betisek hor zelaierdian Altimira sartu du, Marrokarekin batera Euskarri bikoitza osatzeko, eta egia esan partida ona jokatu du Betiseko arrobiko jokalariak. Norgehiagoka hasiera-hasieratikan oso irekia izan da, Realak proposatu du gehiago, baloia aurrera eraman nahi izan dute Imanol Alguazilenek, bi taldeak dira ez, baloia edukitzea gustatzen zaien taldeak, atzetik irtetea gustatzen zaien taldeak, eta alde horretatik behintzat gaurkoan Reala gehiago izan da, eta esango nuke Betisek batez ere hasierako minutu horietan sufritu duela Realarekin, eta Realak erraz hausten zituen Betisen lerroak, baina ezin, Ruiz Silbaren atea gainditu, eta aukera garbiak ere ezin izan dituzte sortu. Hala ere, 26. minutuan iritsi da Realaren lehen abisua, sekulako jokaldia egin dute txuri urdinek, baina Kuboren pasearen ostean Andre Silva jokoz kanpoa aurkitzen zen, eta epaileak zuzenean balio gabetu egin du gol hori. Gero Realak ordea estutzen jarraitu du, naiz eta Betisek 15. minutu inguruan edo bere momentu oso garrantzitsu bat eduki duen, ez? Betisek kontutan hartu behar da kalitate handiko plantilla daukala, batez ere zelaierdikan aurrera. Abde dauka, sekulako azkartasuna duen jokalaria, gainera gaurkoan ikusi da ez, atzealdeko lanak egiterako garaian ere beti laguntzeko prest dagoela marrokiarra, baina bere gaitasunik nagusiena lasterka egitea da, lasterka kontraerasoan eta ateratzea, eta gaurkoan hori egin du. Gero Iskoren inguruan zer esan, aurten ligara itzuli da, pasaden urtean Sevillarekin kontratua denboraldi erdian eten ostean, eta aurten Betisen eskutik sekulako denboraldia egiten ari da. Real Madrideko Malagako Isko ura behar bada ez da izango, noski urte batzu gehiago ere badituelako, baina oso maila honean ari da, erakusten ari da gainera zenolako jokalaria den, berez kalitatea duen jokalari bat da, eta hor Betisek arrisku apur bat sortu du. Gerora ordea Realak izan du aukera oso argi bat, Zubimendi Kia area ertzetik egindako jaurtiketa bat zutoinera joan da eta gutxigatik ez da sartu barrura, Ruiz Silbak ukitu du eta sekulako gelditua egin du, atezain Portugaldarrak, eta hortxe eduki du Realak aukera, baina ez du baliatu Martin Zubimendik, eta gero 40. minutuan berriz ere Betisek esan dugun bezala bere momentua eduki du, baloi guztiak hartzen zituzten, Reala pixka bat hor galduta ibili da ez, Betisek dominatu duen une horietan, eta Jozeri behar bada ez nahi bezain besteko angeluarekin, baina angelu nahiko txukun batekin zutoinera joan zaio baloia, eta gero urrengo minutuan hain zuzen ere Reala kontraerasoa jo duenean Andre Silbari bigarren gola kendu diote. Egia esan gaurkoan anoetan gol batzuk ospatu dira, baina bakar bat ere ez da baliagarria izan. Gerora lehen zatia amaitu denean, bigarren zatian ongi sartu da Reala, Mikel Oyarzabalek falta bat zutoinera jaurti du, naiz eta ez zioan golera Ruiz Silbak ere ukitu du, eta ondorioz zutoina jo du. Eta bazirudien Reala bigarren zatia lehenengo zatiko pentsamendu berdinarekin sartuko zela ez, atzetikan irten, sekulako gaitasuna daukat talde txuri urdina, baina hau ja ez dago esan beharrik ez, zenolako gaitasuna daukaten Martin Zubimendik, Mikel Merinok baloiak edozein guneetatik ateratzeko, edozein presio mota dela eta horrez gain Reala
esango nuke ligan ongienetakoa presionatzen duen taldea dela. Atzo ere Atletik ikusi genuen, Atletico Madrilen aurka oso ongi presionatzen goi alde horretan, baina gaurkoan Realak ere Betisen aurka naiz eta behar bada ez beste norgehiagoketako freskurarekin gogoratu behar baita, eta hasieran ahaztu egin zaigu esatea, Reala Interren aurka berdintzetik zetorrela asteartean, eta Betis kolpe gogorra jasotzetik Europa Ligen etxean Rangersen ostean galduta Conference Ligera jaitsi direlako. Beraz, bi taldentzat oso bestelako norgehiagoka izan da. Eta hortikan aurrera, Realak eta Betisek eta Realak aukerak izan dituzte 48. minutu horretatik aurrera, baina ez aukera garbiak, eta hor 48. minutu horretan esan dugu, baina bigarren zatian Realari asko kostatu zaio, batez ere Betiseko jokalariak harrapatzean, ikuste fisikoki ere pixka bat ukituta bazeudela jokalari txuri urdinak, horregatik esate baterako gaurkoan Imanolek behar bada beste norgehiagoka batean emango heliokenean Mikel Merinori atxedena eman dio, eta Jonander Olasagasti ez dela iratu du, eta Jonander Olasagasti eta Beñat Turrientesen minutuak ere oso aipagarriak izan dira. Batez ere Beñat Turrientesena sekulako baia erakusten ari da, zelaiko edozein guneetan baloia berreskuratzen edo bakarren bat izkin egiten edo zein unetan ikus dezakegu, eta benetan pozgarria da orain artean etzuelako protagonismo handirik izan, baina ja da beko kategoria horietan ikusten zen Beñat Turrientes zer izan zitekeen, Sanseko kapitaina izan zen gainera hauek bigarren mailan izan zirenean, eta orain lehenengo taldean erakusten eta demostratzen ari zaio Imanoli titular izateko gai badela edo zein norgehiagoketan, eta gainera ordezko oso berme handia ematen duen ordezkoa dela. Eta gero, 89. minutuan Sadiki gola balio gabetu diote, hirugarrena, hau ja bazen pixka bat desesperazio kontua ere, 3 gol sartu eta hirurak balio gabetzea, baina hirurak jokoz kanpoko posizioan izan dira, eta futbola hau da, hemen legalki sartu beharra dago. Eta 90. Epaileak ez du azkenengo kornerra utzi, baina horiek xehetasun oso txikiak dira, orokorrean lehenengo zatian oso ongi ikusi dugu Reala, bigarren zatian behar bada hobeto Betis, eta Realari kostatu egin zaio. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango dizue, bitartean izan agur.